Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak, beste egun batez Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean, Jokin Ramirez abeltzaina izanen da gurean, badakizue bera Aspina elkartean, Nafarroko Pirenaika elkartean dagoela, eta orain arte juntakidea ere, berak emango digu Aspinatik azken berriak, ondotikan, Baztanen jarraituaz, Iñaki Bengoetxearekin egonen gara, berak eta bere emazteak, Anak, Baztango xurie sortu zuten, eta bera kontatuko digu zer nolako uzta heldu den aurten, eta azkenik saioari amaiera emateko albaitaritzaren atalean Oier Usandizaga albaiterua izanen da gurekin. Oraingo honetan, Nafarroako Pirenaika elkartearen inguruan solastuko gara, Aspinaren inguruan, eta horretarako gurekin, Jokin Ramirez abeltzaina dugu, orain dela wiki arte Aspina elkarteko juntakidea, eta horrelaxe da ez, Jokin, orain dela gutxia junta aldaketa izan duzue, baina pandemia dela eta, iaz ere batzarrik ez duten egin, batzar orokorra urtero egiten dena, eta aurten, zorionez aukera izan duzue batzarra egiteko, ez, alexe izan du da ez. Bai, aurten azkenean egin dugu, gandu urtean inbada zen, ez ginen egin, azkenean atzen egiten ez dago jende biltzen al toki estalien, eta gaina honiz ere den adineko jende ere bai, eta azkenean aurten egin dugu, eta egin dugu gandu urteko kontuek, eta baina bi urteko kontuek ez. Eta gero aparte bazen aldaketa, junteko aldaketa, nik uste nuen, lehendakari nik ezek ere bukatzen zuen, nahi zuen aldaketa ere bai, eta horiekin gintuen, eta zien bide behar di, direla Ricardo Palacio, soi lakuntzakoa, eta bezia Jon Pello Franciscoena, hau berez beroteko, baina hori luzaiten bizi dena, eta hori eta zien. Eta gero ere bai, inik ezek lehendakari zen, eta ikusten zuen, behar zen berezi lehendakari ere bai, eta behar izin ginen beste bozketa bat, eta zen Carlos Oroz, hiribiadikoa, lehendakari Aspinakoa. Bai, hori da, orduan, zuek alde batetik kontentez, kontuak ere batzar orokorre horretan aurrera atera zirela, ezagite errez izaten den aurrera ateratzea, normalen urtero antzegoak izaten diren? Bai, urtero, gandu urtero kontuek nahiko ongi atazien, ezen galdu ezin idazi, oain bi urtekoak bazen galerak ez, baina gero gandu urtean nola etzen deus egin, ezen gastu egin ez, eta horretan pixka berdin duzen ez. Azkenean, Nafarro gobernuek ere gandu urtean pixke gutixo mandaku, baina gero azkenean Konaspio badne baitago, eta azkenean Aspinatik egiten du deziditu zenbat diru banatu ez, Konaspio badnean. Konaspio badila Bizkaia, Araba, Gipuzkoa eta Nafarrokoak, gero Kantabria, Huesca eta Aragoi. Eta horren, azien dena berean intentu banatu diruiek, eta horrekin pixka intentu berdin du ez. Ministroak pixke gehiago mantzaku, baina diferentzi guti, adon guti. Nafarro gobernu guti xo, baina gandu urtekoak amatian radie, bi urtekoak bazien galtze gehiago. Bai, eta orduan kontuak aurrera atera ziren, eta baita ere junta aldaketa. Zu ez dakit azken zenbat urte ondu zara azkeneko junta honetan ja? Aspinan? Pues izango ziren 8 naski, azkeneko 8 bai. Bai, 8 urte asko dire, azkenan zuek ez eguneroko martxan lan desente duzue, ezagit, ongi uztartzen da eguneroko martxa horrelako elkartearen junta notakin? Ez, nix hori ez dute azken behizugan iruinera, eta nire odute egin, nire lanak ez dute zaila da, oden azaltzen ditzen posible nolaik. Eta gero, behizu denbora gehiago, azken badi bilerak batean Nafarro gobernuen, bezian hau nizto egiten ez, eta nire itzen gatena, eta nik algin hauken behar nola utzia. Eta utzi beste bat tokie, igual hastegi bat duena, eta beste idea behar diretzuk ere bai, eta
ona da, ez? Freskotasuna Bai. eman, ez? Bai, ez dakit Aspina berez edo Pirenaik elkartea arraza ongi dago, ez? Nahi dut esan bilakaera izugarria da azken urtetan, genetikoki ere, baina esaten aldugu sektorea, haragizko behien sektorea, egia esan ez dagoela oso ongi ez da, ez? Ikusita pixka bat, gastuak nola dauden eta ez dakit ze balorazio egiten alduzun Jokin, horren inguran. Bai, Pireneikoa bai, hauniz hobetu da, hortan ez gara kertzen al, baina igual jatua puntu batera, igual aratziak eta, jade bai, pastu edeixak eta aratziak erdapian hartzen dute ongi, lau zilebetekin, lau zilebete esineateko haine, baina igual gangara nahiko txikietara, ez? Azken pentsatzen, eta igual lortu dugu aratziak sozia bedoi kilokin, baina bedoi kiloiek ere igual gero luzera gizentzeko ere, haunditzeko, nahi dugu txiki sozia eta kentzeko denborian pisu izatea, ez? Eta luzi izatea. Eta igual gangara pixket ne ustez sobera esko, ez? Bai. Eta gero aparte, gero sektoria nahiko gaizki dago, ez? Kusi pentsuna ganden irailetik, tonelada zenbat ganden goiti, eta, erdegaiak ere gasoia handi goiti, azgi ere bai. Oden, claro, ezkenean tratore gastu bat dire, eta ikuluko gastu ere bai, azgie, eta margenak adon txiki di, ez? Aurten alatzea saltzen dena zebaderola jaztik aurten, igual ahatze bera, egun euro, egun togei, egun tegoita mal, ahatze bera, merkeago. Bai, hori da. Eta azkenen, diru sarrerak merkeago eta diru irterak gehiago, orduan zaila da aurre ateratzea, eta ezagit konsumoa eta jarraitzen du jendeak konsumitzen edo nola joan da. Bai, jendea konsumitu egiten du. Gero tarteka badaude, igual dipute batzuk ez duten zenbait gauzek, ez? Odatazen bat edanez aragie guti jamazela, behiak eta ziendak kutsatzen dutela, ez? Bai. Eta ez dute honik egiten, ez? Eta gero bezeize, itaute jendei janazi berdure gehiago, baina ikusi behar da horiek ere zemeto egiten nola egiten duzten, ez? Zer tratamentu ematen duten, ze kutsaude dauketen, ez? Eta honik sektori ez, eta konsumoa jendea, nik uste bizkete jetxi den ere bai, ez? Azkenean, sadarak jendeak jende honi zagon lanik gabe, eta sadarak gutxiago die, eta azkenean bizkete estutu, ez? Bai, zuen Aspina Pirenaik elkartean beti ere izaten duzue, zezenen bat saltzeko, edo aretzen bat, edo enkantean ateratzen duzuena, ez dakit momentuan berriri badaurren inguruan. Bai, behadik intzen zozketan saba izan, eta bazien enkantean atratzienak. Bat bere izen eramateko aberekinera, gaina odena da, Jon Pello Franciscoen aina, eta gure ganda aberekin, eta bai badaude bi, ja indute beren lanaan, hasi eman dute, eta bai atragotu salmentara, ez? Eta huden nahi duena, deitu Aspinara, eta utzi bere zenbaki, eta bizezen dire, eta gero, zenbait jendea apuntatu den, ingo da zozketa, ez? Bai, orduan. Eta, dirua dire 1.500 euro tratatzen die, gehi ba. Bai. Eta, jakin bat da, jendeak jakin bat du, zezen horiek ez daudela kanpon ohituta, ez? Hori gaztetan gaten dira zentrora, eta, lehenbiziko guztia bi urte biharkoela pixket gainean egon, pixket zaindu bai. Hori da, zezen onak dire, badakigu ez, Pirenaik arrazako zezen onak, baina gero ere gu ere aberekinen ibilia garan grabatzen da, eta badakigu azkenean bere duten bizimodua oso mugatua dela, hazi ateratzera bideratua direla, eta gero aldaketa handia izaten dela, baten horrelako zentro bat egotetik, hemengo parajeotara bueltatzea, belagaietan ibiltzea, eta jarri bar dira hortara, ez? Ez diez ezenak handik adeite bota belaire eta anutzi, ez biatie segitu, ez dute jaten ez dakite, eta gero ez dute ohiturik behiek estaltzeko ere ez? Kentzaute hazie bezez ezen batekin, eta ez daite estaltzen. Eta gero gehiena ez daite jaten, ez? Oden, urte eta bi urte behizu bizkete ongi zaindu bai. Behin ja prozesori pasatuta, jartzen dire eta bizimodu hobia eramaten dute. Benpin, espezu laguntzen pentsuekin galtzaute. Ni behin idukinen bat eta bi urte pastu zen bizket martxa ongi hartu diko. Eta, beti ere badakigu ez aipatu dugu aspalditxo ere,
iraian ez, azken urtetan, iaz ez dare, baina ospatzen den Pirenaik arrazako ez, lehiaketa garrantzitsu hori, urten zoritxarrez, beste urte batez ez da ospatuko ez, hori da pixka bat erabaki zenuten ez. Bai, azkenean, iban esperantza ondan momentuen zerbait ingo ginela, baina, bueno, azkenean udalak ere pentsatu du ez egitea, oina badala disko pixket. Eta hau den, inbada zen irailain hori mazazpi mezozite meditzi asteburotan, ez da ingo, baina, bueno, altxatzen dugu larun bat hori mezazia, eta ingo du jardunaldi bet, oino ez du zehaztuz nola izango den, baina pixket izango da mai inguru batzuk eta pixket araien kontu solaztu, ze Pirenaikain ontasunek ez. Bai. Oden kontu izango da pixket. Bai, mintzaz seinale bat egin, pixo bat asteburu horretan, eta bueno, beti ere ezagita Aspina elkartearentzat ere, egun asteburu polite izaten da hori, ez? Bai elkartearentzat eta nola ez, Aspinako abeltzainentzat, Elizondoko plaza joaten direntzat, ez? Bai, hombre, izaten zen, azkenean baizu biltzeko zerbait ere, eta bueno, juntatzen ginen, afaltzen ginen elkarrekin, gozaldu ere bai, eta bueno, azkenean gero izaten geren bakotxak beren, noi ez? Azkenean, bardile beti betzizu, abaia zesari ematen den. Bai. Baina, da nahiko sano, bai. Eta, bueno, polite zen, munduoztako dena biltzeko inguruztan nahiko asteburu gona zen. Bai. Hortarako ere azinda aurkeztu behar dunak, azinda prestatu behar du, eta, bueno, pixkot denborakin jakin da, ez dela ospatu behar, beltzaina ere lasaitzen da, eta ez dakit berriz ere duen urtean berriz ere ospatzen baldin bada, urte batzuk ospatu gabe, berriz ere abeltzaina azinda jarri beharko da hortara, ez? Bai, badaki dugu, heldu guztian izango dira 2 urte egin gabe, eta batzu azkenean galtzen behizu ohituroi ere, maten du nahiko lana hundi dauke ez, azinda prestazia. Lana hundi eta gastu ere bai. Eta behar da hastea batzu hasiko, bazatzu hasiko die, eta bueno, izango da polite, zeta hori izin da azinda 2 urte ikusi zuzune, batzuk ikusi gabe eta bazatzuk hauniz aldatu dienak ez. Eta beste puntuet, hori izango da 2 urteko azienda ez dena baina plazan egon ez. Plazan egotea txiki-txikitik ustero azienda ezten da. Baina espada egoten badu bere ardisko puntu ez. Bai, azkenean da 2 urteko azienda inda daunitz. Bai. Eta, baina, kusiko du. Zeratik gara egitea eta nahiko polite usteko atako dela. Bai, elkartearen barruan ere ezagit Pirenaikoan ikusten duzuzuk ere badela jende gaztea, jende berria, azinda berria edo ez da asko aldatu. Ez, gazte guti de. Zoritxaudez kusi gauzen dagoen eta daudenak dire, gurasoek martxa segituz, kanpoan lanien eginez, bazatzuk orte daudena, baina ez da, gadon gazte hasten dena guti dago. Da, Pirenaiko munduan nekazai orte biziena guti dago. Beze xadara batzukin bai. Baina, benpein segitzen baute, onkesa beren gurasoen martxa ez da gaizki. Oso ongi jokin, izan dugu Aspina elkartearen azken berriak izan ditugu, zuri esker, zuk ere lan azkarkin duzu ere juntaren barruan, beti ere aziendarekin daliatu ibiltzen zara, eta hemendikan aurrera pixka bat lasaixo ere egoten zaren, eta gozatzen duzun zure aziendarekin. Eskerrik asko eta ongi izan. Bale, mil esker zuei, odengo arte. Oraingo honetan, mahasti batean gaude, ikusten duzue, eta nirekin Iñaki Bengoetxea dugu, badakizue, baztango xurie, orain dela urte batzuk, Ana Iriarte eta Iñaki Bengoetxeak sortu zuten proiektua aurrera doala, eta orain, abuztu bukaera honetan, iraila hasiera tenore garrantzitsua izaten da mahastietan, eta Iñaki kontatuko digu pixka bat, nola doan, pixka bat mahastia, eta ze asmo edo ze aurre ikuspen duten uztari begira. Talaxe da Iñaki ez, gaude paraje zoragarri batean, eguraldi bikainarekin, eta mahasti polit batean ez. Bai, hola ze, uda akitzen eta orain berak egin dezala bere lana, guk nahiko egin dugu orain arte, eta orain pixka bat azukera hartzen duen mahatz bilketarako ez. Urtsuko partzelan gaude. Urtsuako partzelan. Urtsuako partzela hau, partzela guztietatik beti izanen duzue, partzelaren bat obexio dela, edo gehi guztoko go, edo gehi ematen duela, zer nolako partzela dugu hau? Partzela hau da, niretzako lanerako segurazki zailena,
malda esente du, malda potentea du, baina eta oso emankorra da. Eta aurretik ere hemen hazienda ibilia da, ongarritu dute, eta urtsua konturatu ginen behin landatuta zegaitik ditzen zen da urtsua, ura ateratzen da toki guztitatik. Eta hori esan da ere, gero egia da, izkiriota handiak, hemen duguna izkiriota handiak eman duela. Iaz eman zuen eta aurten ere, salbatuko gaituena, pixka bat kantidadean eta kalidadean ere, matx ona atartzen dela partela honetatik. Baina lanerako zaila da. Bai. Jendeari gogoratuko du, azkenean Baztango xurie zuek partzela desberdina dituzue eta barietate desberdinekin, pixua gogoratuko dugu pixua. Bai, gu baitugu Meaka, Aintzialden, Luberri herrian bertan, Elorga pixka gorago eta Urtsuakoa, 3 hektarea. Eta bariada dira izkiriota handia eta izkiriota txikia irulegin egiten dienak, Hondarribi zuri, txakolinarena, eta gero Rieslin pixka bat. Bai. Eta zuek konturatu zarete, zuk diozuena pixka bat, ez? Behar bada, lur sail desberdinaren arabera, barietate desberdinak, hobekio edo okerrago ematen dutela edo? Bai, eta barietatea, adibidez, Hondarribi zuri desberdina da hemen Urtsuan edo Luberrien. Hori kuriosoa da, edo Rieslina baten edo bestean, eta partela batetik bestera aldatzen da, eta segurazki tratatzeko orduan edo lan egiteko orduan pauta edo ritmo desberdina dira. Bai, ondu ginen Anarekin, Aneri arterekin, ezagitu da berri parte hura izan zen pixka bat, eta orduan, nahiko beltz ikusten zen edo behintzat ezen oso polita ikusten, ezagite konkretuki hormak, izotzak atakatu zuen partzelaren bat edo... Izugarri, gero ikusi dugu, 6 azpiegunez 0 azpitik egin zuen apirilean. Eta orduan egurra eman zion, matxondoa nahiko azkarra da, eta gero baitu 3 begi, batek faiatu ezkero besteak ateratzen dute, baina ez da iguala, ez? Bai. Eta pixka eta hasieran baloratu zen 180 kalteak. Bai. Gero, buelta eman dio, gehien bat Urtsukoa honek edo Luberriko Rieslinak beste batzuk ez. Adibidez, bestaldeko Hondarribi zuri arras gaizki dago. Segun ze tenorian harrapatzen zuen apirilean, buelta eman dio edo ez. Eta pixka bat azkenean salbatuko gara pixka, baina egia da berakada potente izango dugula bai. Bai, aurreikuspen bat eginda, zenbatxo kilo, zenbatxo botila ateratzen aldituzue, azten guztatik. Azkenengo urtetako progresia izan dira, bosteon, 1000, 2008 eta aurten 4000. Aterako ditugula, iazko maazbiritatik. Aurten gero prebizioa da jaistea aurreko urteko produzioa, 2000 bosteon inguru do. Bai. Urte txarxegoa, badakigu ez, faktore haunitz badirela, eta pixu bat igual behar bada zentratua zeinaki aurtengo 4000 botei horietan, iazko uztako botilak izango direnak, hori beste aurrera pausu bat edo berrikuntza bat sartzen duzu ez, ardoan ez? Bai, aldatzen da, Biba ardoaken barnean sartu ginen, Euskal Herrian barnare saltzen hasi zen gurea, banaketan ekin hasi ginen gu, Iruñerrian eta hemen inguruan, eta ikusten da jendeak zer nahi duen, zer eskatzen duen. Orduan, alde batetik gu buruan genuena mantentzen dugu, eta gero bueltatxo bat emanez ere. 2 ardo mota aterago ditugu, bat Kiribil, orain arte atera dugun ardoaren tankerakoa, eta beste bat, bigarren bat, Betarte. Eta Betarteren diferentzia da, egurrezko kupelean egin dugula. Oraindik ez dugu boteatu, bestea bai, eta irailaren erdikaldean edo aterako dugu, Kiribil, eta Betarte, maazbilketa eta gero. Nik uste dut azaroan ziren edo aterako dugula. Bai, eta ez dakite ardo mota bakoitzak ze barietatekin nina den, aipatzen alda pixka bat ze berezitasuna duen. Gure sekretua da, gure sekretua. Ze desberdintasuna duten pixka bat zaporean. Mira, guk beti izaten dugu, gu desberdinak garela, lurra ere, mahastia ere, eta ardoa urtero desberdina dela. Egiteko prozedura ikasi dugu, barneatzen ari gara, ez? Baina gero ardoa bai aldatzen dela batetik bestera. Guk gure upategian eginda, egiten dugu bigarren fermentazio bat, malolaktikoa, gu nahi dugun bidea hartzeko, bai? Eta horri ematen dio gorputz gehiago eta samintasun gutxiago ardoari.
Eta hori nabaitzen da. Bai. Egia da ere, pues betartek egurrezko kupelan eginda aldatzen dela. Aldatzen dela eta jendeak nabarituko du. Beste ardo mota bada. Bai. Eta gero, pues aurten ez diogu sulfitorik bota ere, eta hori ere kontutan hartzekoa da, ardo gilen munduan, eta pues ikusiko da. Nik uste dut oso errez edaten dela adibez Kiribil, probatu dugu, 12 du alkohola, eta oso errez edaten da. Bai. Baztango lurretan eginiko matxa, baztango upategian, zuen upategian eginiko ardoa, dana zirkulu bat, bertan geratzen dena, eta hori oso baliagarria eta jendeak baloratzen duena. Azkenean nahi ditugu bertako produktuak, jende gazteak aurrera ateratako proiektuak, eta hori da gizarteak eskatzen duguna, ez? Gaztea hasi ginenean, ikusten baldin badira aurreko grabaketak, ez? Bai, guk hemen argi genuen hasieratik, ez? Nahi gula bertatik bertara eta hemen, eta nik uste jendeak onartzen duela, gu ekologikoan ari gara, 1000 litro botatzen duen toki baten, sartasa gurekin dago, urtero, eta urtero gongo da, belarra gurekin dago, eta horrek lana du, eta lan horren ondorioa gero ardo on bat denean baloratzen da, nik uste baloratzen dela. Bai. Jendeak esanen du, matxa bilketa torriko da instantin, baina aurretik urtean zehar zelan dira garrantzitsuenak masti bat aurrera eramateko. Guk kimaketakin egiten dugu ja hasiera, urte hasieran. Eta kimaketa hor, atzerapen eramaten baldin bada, gero urte osorako mastia beti aurretik doa. Hori ikasten ari gara, baina beti aurretik doa. Eta kimaketa importantea da, baina gero udaberri partean laguntzen baldin badu guraldiak, hor egiten den poda berde, kimaketa berdea ere oso importantea da. Landarea sano egotea, sano egotea eta garbi egotea. Gero tratamentuak egongo dira eta tratamenduekin asmatu beharra dago, preventiboan, ekologikoan ari garelako eta neurriak errespetatuz, ez? Baina udaberriko lan hori, maiatza ekaina ikusi dugu klabea dela, ondo aireztatua egon behar dela, sano egon behar dela landarea, aurrera egin dezan. Gero, zizerkora egon daiteke, gazkabarra edo horma, zure eskuz dauden gauza batzuk, ez? Baina, hori dagoena dago. Bai, eta matx bilketa, aurten antzindua heldu da matxa, zeten horirako esproduzu astea bilketan? Oso arraro dago, eta gertatu daiteke izkiriotan dira hemen, enberoan sartuta eta azukrea ja astea, eta erdikaldean ez, edoan ez, eta hemen bai, oso desorekatua, eta partela batetik bestera ere, oso desorekatua. Baina, ematen du pixka eta zeratua dagoela, eta nik uste urrian sartuko garela matx bilketarako. Normalean herri biltzen dugu iraila bukaeran eta izkiriota eta hondarribi urrian hasiera, baina aurten posible da kirikok eta besteekin elkartzea edo lago zerbait. Bai, pixka bat ala da, zuek barietatek egiten duzue matxa bildu eta gero ere matx hori mosto edo ardoa bihurtzeko kupeletan barietatek egiten duzu ere, ez? Bai, bereizten ditugu, bakotza biltzen dugu bildu behar denean. Analiziak eginda eta prest dagoenean. Horrez dakar, ardoa egitea bakotxa beraldetik. Ez dugu dena batera biltzen. Eta gero ondoren, eginda gero orduan egiten ditugu kopajeak edo nasketak. Eta hori sartzen da sekretua, zuen sekretu hori. Ez dugu ezer ematen. Ardoak ere hartu du norabide bat, orain arte, gero eta ezagunagoa da, ardo naturala. Ahalik eta eragin eragin gutxien upategian. Ardoa berez egiten da. Bera baditu legamiak, matxa baditu legamiak, eta ongi bideratua berak ardoa berez egiten da. Eta hori da, ardo naturala, sekreto gile askori gabe. Bai, ez dakite aipatu zuia instanten, batzuia botilatan, ardo berri baina botilatan sartua duzuela, salmenta, noiz izanen da jendeak ikusen zuela, noiz erosi ezakeia zuen ardo berriak? Nik uste dut, irailaren erdikalderako edo, hasiko gara salmentakin, feriaren batera edo agertuko gara pixka bat, jendeak ikustezan ja salgai dagoela eta betiko tokitan, ez?
bueno, ikusi dugu ostalaritza eskatzen ari dela, claro, ez genuen, ez, ia ardo gehiagorik, eta gero, bueno, pues, guri eskariak eginda beti egongo da bidaltzeko aukera, ez? Baina irailaren erdikaldean edo ja izango da lehendabiziko ardoaren salmenta. Bai. Polita izanen da ez, naute esan hemen bastango ostatutan ere, jendea ondoan ikusteta, eta zu bastango xuri bat, ez? Bai. Ardo zuria bertakoa zuek egin, Ez da erreza, ez da erreza, ze gurea ardoa da, irekita ardo botila osoa edateko ardoa. Orduan tabernetan ez da errez izango. Jatetxetan bai. Jatetxetan badago, eskatzen digute eta eskatuko digute, segurazki. Hor bai. Bai. Onginak ikusten dugu, bueno, gauza guztiek bere denbora eta bere ibilbidea behar dutela, zuek ere, ja jakituna zarete, naturarekin kontaktuan, matxarekin kontaktuan, hartu emana hor duzue, eta garrantzitsuna ez, ibilbidea aurrera doala, batzutan naturak edo eguraldiak ez du laguntzen, hori ere onartzen duzue, bestatutan txoriak gehiago jaten dute, eta horrelaxe da ez. Akorde bat dugu normalean, hartazakin eta listorrakin iaz, eta txoriekin, eta momentuz ez dira agertu hankabikoak, baina, ez dakit, etorrikote dien. Oso enginaki, zorteriko berena ere aurtengo guzta bilketan, eta jarraitu ezazuela, ez, orain arte bezala, bastango ardo oso on bat egiten, bastango xurie, eta jendeak ere kontsumitzaileak erantzun dezala. Ea gustora edaten duzuen eta probatzeko aukera duzuen. Oso ongi izan, mila esker. Zuei. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Azken atal honetan, albaitaritzaren atala dugu, eta esan bezala gurekin, Oier Usandizaga albaiteroa dugu. Eta Oier, hemen gaude, esneko behien ikuilu batean, eta beti ere badakigu ikuilu batentzat garrantzitsua dela ez, umatze garaia ez, erditzeko garai hori, behiak ongi erditzea, eta hortarako, geroz da garrantzitsuago da, zuk azalduko diguzu, preparto deitzen den garai hori, ongi joatea ez, hala da ez. Bai, gaurko gaia bereziki esneko behietara pixka zuzendu izango de, nahiz eta araikotan ere, izango luke bere zentzua, baina bereziki ikusten dugu esneko behietan, ez. Urte askoz beti, antzu egon den behia edo matzeko den behia, nola ez duen ekoizten, erabili egon izan du da, laietan edo aliketa gastu gutxienekin eta barrez. Eta azken urtetan ikusi da preparto edo antzutz eta preparto garai hori bere moduan eta ongi egiteak gero etorkizuneko ekoizpenean eragin zuzena duela, ez? Eta bereziki antzutzeko garai hortan prepartoko garaia. Prepartoko garaia esate zaio, umatu baino hilabete lehenagoko sasoi horri, ez? Orduan, momentu hortan bi maneju edo bi gauza egin daitezke behi horien egoera ahalik eta hoberena izateko, ez? Alde batetik daude instalazioak, maneju eta instalazioak, eta bestetik alimentazioari dagokion lanak edo egiteko modu, ez? Instalazioari dagokienez, preparton dauden behiek berez izan beharko lukete ikuiluan lekurik hoberena. Ahalik eta leku gehiena, beraien artean bat ere kompetentziek ez izateko lekuek ahalik eta komoduenak, ura ausarki, inkluso laktazioko behiek baino ura aukera handiago izan beharko zuten, ventilazioa, nola esateko ikuiluko lekurik hoberena, izan beharko litzake berez, prepartoan dauden hazienda horrentzako, ez? Horrekin lortzen duguna da, behia lasai egotea, estresi gabe, jateko garaian lasai egoten da, kontutan izan behar dugu preparteko behi hauek aratzeare barruan dute, berez, beraien jateko kapazitatea gutxitua da, ahatzeak ere tripan bere leku hartzen duelako, eta orduan, normalean ere gehiago kostatzen zaie pixka behar duten alimentazioa biltzea, hori juntatzen badugu, kompetentziako obei asko daudelako kompetentziakin, edo jateko leku ez delako egokie, edo janaria bere ez dela egokie, ja desastrea etortzen da segituan, ez? Bestaldetik, alimentazioko manejuai dagokionez, gaur egun alimentazio manejua bi aldetara pixka zuzentzen da, ez? Alde batetik, lortzea behi horiek ahalik eta gehiena jatea prepartuan. Lehen esan dugun bezala, behi horiek estonbakan oso leku gutxi dute, aratze eta den hor da 9 hilabeteko aratze bat, eta bereien estomagoa, kasik-kasik, 140 bat edo gutxitzen da tamainan. Orduen, behiak behar du beretzako eta aratzen dako jan, bien dako jan behar du, baina bere kapazitatea gutxitua dago, ez? Orduan behar dituzte razio konkretu batzuk,
oso energetikoa dienak, baina aldi berean komeni da ere bai fibra asko izatea, pixkat behia hoitzeko asko jatera. Asko jan eta gustu, asko da pixkat umatzen delaik, lehenbailen sartzeko behi hori, pixkat da estomaka dilatatzea alden gehiena, gero umatzen delaik eta aratze hori falta delaik, estomaka hori alik eta azkarren dilatatu eta behi hori alik eta azkarren jaten hasteko, ez? Bai, tipat hori da, ez? Azkenean desberdintasuna izatea manejo edo, preparto zainketa egoki batzuk eta ez izatea gero ondorengoan sumatuko genuke, ez? Bai, aigara hitz egiten behian osasunaz aparte, litro handana bateaz urrengo laktazionean, ez? Alimentazioekin pixkat aipatu dugun aparte, ere bai oso importantea da kaltzioan metabolismoa. Behi erdi berrietan, bereziki ja, bigarren, hirugarren partotik goiti, kaltzio metabolismoa oso importantea da. Pentsa, behi bat umatzea hilatzen delaik, barruan aratzea desarrollatu delako, eta berak umatzean sortuko den horitza eta esneko ezpenagatik, nolabaiteko kaltzio bajadak egoten dire, bere gorputzean, ez? Pentsa, behi batek kaltzio falta hori esateko bere konpentsatzeko, bere zurretako kaltzio ateratzen du, odolera bialtzen du, eta nolabait bere metabolismo egiten du regulatu, ez? Bakarrikan hori egiteko, behar du gutxienez pare bat egun 3. Orduan ze gertatzen da, egin ditzakegu razionak moldatu, behi horiek alik eta azkarren, nolabait egin ditzake behiak entrenatu, kaltzio mugimendu hori gero alik eta azkarren gertatzeko. Erabiltzen diren estrategia diren 3 izaten dire. Normalean, kaltzioan bajua den bazkak erabili, horrekin egiten duguna da preparton dagoen behia, ja nabaritzen du kaltzioa pixka falta zaiola, eta ja hasten da mugitzen kaltzioa erdi baino lehen, hartaz erdita gero, ja entrenatua izan eta erantzuteko azkarrago. Beste aukera bat izango zen, gatz anionikoak esaten zaio, produktu bat, egiteutena da behiaren pixa azidifikatu, behian pixan pH-a jesteute, azidogo bihurtzen dute, eta horrek egiten du kaltzioa gorputzetik atera. Orduan behiak nabaritzen du kaltzioa falta zaiola, eta hasten da kaltzioa mugitzen bere gorputzean, umatzera dejoalan prest izateko. Eta 3. metodoa da, ezin badugu gatz horiek erabili, adibidez ikulu txikietan zaila da pixkat manejo egitea, edo ezin badugu eduki razion bat kaltzion bajua, adibidez belarsiloak etibiltzen delekutan, ezin dugu lortu alimentazionean kaltzio gutxi egotea, ere baiti ezkete sekuestrantes de kaltzio esaten dena. Hoi, bazkan nahazten da, eta hori egiteute dira molekula batzuk egiteutena kaltzioa bildu, eta orduan behiak ezin du aprobetxatu. Orduan berriz ere, behiak nabaritzen du kaltzioa falta zaiola, eta hasten da bere gorputzekoa mugitzen, ez? Kaltzio metabolismoakin, gaur egun gaude, esango nizuke kasi-kasi itxutuak, ez? Porque kaltzioa da oso importantea gero, umatu ondoren, esnea ongi jeuzteko, esne produziona ongi hasteko eta mantentzeko, metritisak edo plazentak eta ere ongi botatzeko eta garbi eukitzeko behia, metritisak ebitatu, eta sistema immunologiko aldetik ere behia alik eta indartsuena egon daiteken, ez? Garbi geratzen da, ez, azkenean abeltzainaren bat despistatu xamarra ibiltzen baldin bada gai hauekin, ez, garrantzia eman diezaiola, azkenean bere ikuiluaren etorkizunari eta, errentagarritasunari begira ezinbestekoa da, gomendio hauek jarraitzea. Eta zuri Oier, eskerrak eman beste behin, azalpen hauek emategatik, eta segi lanean, atope zabiltzateta. Hoi da, hurrengo arte. Eskerrik asko. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman ez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.